Ba, ni aspaldi hasi nintzen. De hecho, ba, gaur omentzen da pertsonaitako batek erakarrita Marcos Jimenok, badala 15 bat urte edo Twitterren itzaletan hasitakoa, pixkatiz jokuetan. Eta ba, dala 6-7 urte ez nabil horren sartuta, baina urte askoan izjolasetan eta bastante adituta. Ba, ontsa hasi gara komentatzen, hemen gare saritutako batzuk, eta ba, palindromoena da, virus txiki bat sartzen danean, etaratzia saia dana. Eta bai, izan lehik, hasitxo bat, komunitatea sortzeko edo puntatzeko. Hasi nintzen ba, zukarraldi batekin, abenduan, zaren dela hilabete pare bat. Eta, bueno, berrian txapelketan berri jasoneban, eta hortxe, ba, egun bateko zukarraldi baten, da, gota meretziko zukarrakin, hasi nintzen ba, izkiak ikusten ere batera eta bestera, eta ba, poliki-poliki, ba, pixka trebetasun pixka hartu, da tiraka, ba, hitz bat hartu, eta hortik atzetik eta aurretik, ba, lusatzen, eta... Bai, ez dakit virusa da, baina igual bai, buruko gaitzen bat sortu lik, edo bai. Bai, sartuta zauzenean, bai, badago alako zer bat, ez, obsesio punto bat, ez, hitz bat igual motz gelditzen da, eta lusatzea nahi, eta bestalde beretik be, esan nahi eukin behar da, orduan, badago pixkat punto obsesibo bat bai, ba, bukatu behar horretan edo egin behar horretan, ez? Ona, batek bate komentago, in kartelei begira, ba, itzei buelta emuten ez, automatikoan jartzen garela, ikusteko palindromoren bat eskutatuta da hon.